Kuku! Kaixo, bazen behin zaleok, ze modu zaudete? Bueno, gabonak ja aurrera doaz, baina oraindik nortzuk etorri behar dira. Errege magoak! Aizue, zuei zer ekartzen dizue, gauza asko, gauza gitxi, galtxerdiak bakarrik bizikleta bat. Ai ama, ze urduri! Aizue, hemen nago gure liburu magikoarekin eta eskatu diot erregen ipuin bat kontatzeko nahi duzu entzun. Badoa, prest zaudete? Aurrera! Aizue, istorio hau nik hori gertatu zitzaion, eta noiz eta errege gauean. Ai, urduri jartzen zarete zuek, niko urduri baino urduriago zegoen, ohean zegoen bai, baina begiak ezin zarratu, zabal-zabalik, eta entzuten zuen erloioa, klik, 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 oso astiro, baina berak nahi zuen bat bila eta goiza izatea. Zertarako? Opariak zabaltzeko. Haiene! Baina ezin zen gelatik irten, badakizue zergaitik. Egon gelan gurasoak zeuden telebista ikusten. Eta bera, han lokartu nahian, baina ezin zarata entzuten zuen telebista. Eta, bueno, lokartzeko zenbakiak, ardiak zenbatuko ditut. Ia, 1, 2, 3, 8, 14, 23, 30, 50, 60, 80, 100! Baina un niño begiak zabal-zabalik. Ai, zer egin dezaket, gainera pentsatzen zuen, errege magoei utzi diet jateko batzuk gustatuko zaie, eta zuek zer izten diozue errege magoei? Buga, berak itzi zizkion gaietak, esnea, eta nola ez, turroia, eta gustatuko zitzaien, han zegoen pentsatzen. Bueno, lokartu behar dut, badakit zer egingo dudan. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. Bapatean, etxean isiltasuna egin zen. Nire momentua heldu da. Aizue, niko ohetik atera eta bere gelatik kanpora joan zen. Han isil, inor esnatu barik. Gurasoen logelatik pasatu zenean, 4 hanketan igaro zen. Zergaitik? Aita zurrunkan zegoela, ez esnatzeko. Pizkanaka, pasillo guztia gurutzatu zuen. Eta azkenean bai, han zegoen, egon gelan, argia piztu eta zuhaitza piztu egin zen. Aizue, zuek zuhaitza jartzen duzue? Niko superpozik zegoen, ze berak jarri zituen bolatxoak, berak jarri zituen argiak, berak jarri zituen denak, holan, iratxoak eta gozokiak, polita, eta goian jartzen zuen izarra ere, berak bakarrik jarri zuen, bueno, aitaren gainean igota, baina aizue urte horretan nikok ez zuen ezer apurtu, eta posik zegoen, ze berak bazekien ondo portatu zala, eta erregek opari ederrak ekarri behar zizkiotela.
ara heldu eta non izkutatuko naiz. Mai gainean, mai azpian, ez. Sofaren gainean, sofa tximiniaren aurrean zegoen. Eta nondik bajatzen dira errege magoak? Tximiniatik bera, eta handik sofaren atzetik primeran ikusten zuen berak tximinia. Eta han gelditu zan, jesarrita eta izilik. Eta han zegoela, bapatean pausu batzuk entzun zituen. Tip, tap. Nor izango da? Nire ama izango da? Aita izango ote da? Erregeak ezin dira izan, ze tximiniatik betorri behar dira. Aizue, bapatean, kriston sustoa hartu zuen. Ez asmatu nor zegoenan. Bere katua, Mirrima. Miau. Mirrima! Eskerrak zuzarela, kriston susto hartu dute. Baina Mirrima, etorri ona. Ezin dozu zaratarik egin. Amak ez natu egingo duzu. Mirrima, mesedez, etorri ona. Eta Mirrima gogor hartu zuen. Eta hor gelditu ziren, izilik, biak batera. Handik gutxira, kon! Tximiniako tubotik zarata bat entzun zan. Hemen daude, ero erregeak hemen daude. Heldu dira. Eta zaratarik ez zuen ez entzuten, irten egin zen eskutalekutik. Eta pentsatuta han 3 erregeak egongo zirela. Baina hantxe, ez zegoen erregerik. Badakizue zer zegoenan? Uso bat. Tximiniatik jauzi zen uso bat. Mirrimak bere atxaskalak atera eta jauzi egiteko egoeran jarri zenan. Ez Mirrima, ez, kendu! Eta usoa ia ahotik atera zion. Usoa hartu eta, gizajoa, uso ze polita den, uso zuria. Baina, mina hartu aldozu? Etzeukan minik, izututa zegoen hori bai, baina oso ondo zegoen. Baina Mirrimak, miau, ez Mirrima, usoa ez da jaten. Eta leihoa zabaldu zuen, aulki batean igo, eta usoa askatu egin zuen. Usoa askatzerakoan, ilargia ikusi zuen, ilargiaren ondoan odeia. Eta han, urrunean, 3 itzal oso bereziak. Txakurrak ziren? Zaldiak ziren? Gameloak izango ziren. Ze arraro. Gameloak dira. Pozarren jarri zen. Izkutatu behar naiz. Eta orain honetan bai, han izkutatuta gelditu zen. Ia errege magoak noiz etorriko ziren. Baina, bapatean, begiak zabaldu eta bere ingurua opariz beteta zegoen. Dizdiratsuak ziren opariak. Papel ederrekin, handik eta hemendik opari piloa. Oso pozik zegoen Niko, baina bebai pixka bat triste. Han egon zen erregeai itzeroten eta errege magoak ez zituen ikusi. Bai, opariak utzi bai, baina errege magoak ez zituen ikusi. Ze gauza arraroa, izkutalikutik irten eta besoak luzatu zituenean, bere eskutik luma bat jauzi zitzaion. Hasieran pentsatu zuen ametsa izan zala, baina ez, luma txuri-txuria, uso batera. Ez zote zen hori usoa izango
errege magoen laguna eta abisatu ziela lotan zegoen ala ez? Edo agian usoak Niko lokartu. Bueno, Nikok ezin izan zuen gehiagorik pentsatu, ze aita eta ama esnatu egin ziren eta opari guztiak ireki zituzten, eta baita roskoia jan ere. Aizue eta zuek roskoia jaten duzue, ze gozoa! Eta zenbat opari eukiko dituzue, onak izan zarete? Ni oso ona, Bai Olentzeroren opariak jasotzeko eta errege magoen opariak jasotzeko ere, Eta aizue, kontatu zer ekartzen dizuten. Eta libururen bat gustatzen bazaizue, gogoratu, Gure liburu magikoari eskatu zuek guri, eta guk liburu magikoari eskatuko diogu. Eta kontatuko diegu zuen ipuin gustokorik hori, bazen behin ikusten duten ume guztiei. Ados? Aizue, mila esker, ondo pasa, txintxoak izan, eta espero dut errege magoek gauza pilo batzuk ekartzea. Agur! Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.